aurten ere Nafarroako Hezkuntza Departamentuak hitzarmena sinatu du Udako Euskal Unibertsitatearekin. Eta horregatik gaur, Nafarroako arduraduna den Edurneko Txekin egoteko aukera dugu, barkatu. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer modu zaude? Ongi, bai. Posten naiz. Bueno, konta iguzu, esan dut aurten ere, aurten delako ez da lehendabiziko aldia, ikastaro hauek eskintzen diren lehendabiziko aldia. Hori da, bai. 2017an zehar jada sinatu genuen Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuaren Unibertsitate atalarekin. Gero hor atal asko daude eta jendea ez zela astutzeko egokia da zehaztea, bai. Unibertsitatea gara, beraz, unibertsitate atalarekin sinatu genuen, hitzarmen bat, non elkarlanean eskaintzen ditugu doako ikastaro batzuk. 2017an zehar eskaini genituen 14 ikastaro, eta hitzaldi pare bat. Horietatik 2 eskaini genituen online moduan, eta beste gainontzeko guztiak aurrez aurrekoak ikasgelan. Ikusita zein harrera ona jaso genuen, izen emate ugari izan genituen. Handik ere balorazio horrietatik eta ikasleek emandako erantzuna balorazioa aldetikan izan zen oso ona. Batetik 5erako baremoan 4,7ko bate jarri ziguten, ia goreneko puntuazioa eman ziguten, beraz oso arrakastatsua izan zen, 2017 urteko uzta. Eta, 2018an errepikatzea edo hitzarmen hori berriro ere sinatzeko aukera izan dugu eta hortan gaude. Aurten 2018an 14 ikastaro eskainiko ditugu, horietatik 2 online eta gainontzeko guztiak aurrez aurrekoak. Antolatzen ditugu denak orain eskaintzearren urte guztian zehar eskaintzen ditugu, orduan uda berrian 3 eskaintzen ditugu, udako ikastaroetan ekainaren amaieran beste 3, eta gainontzeko 8 udazkenerako geratuko lirateke. Orduan, ebaluaketa ona izan dela esan daiteke. Bai, gainera hori, ebaluaketa ona, ebaluazio ona, balorazio ona jaso ditugu, baina ikasle kopuru oso altua ere izan dugu. Honek demostratzen du, etengabeko formakuntzan, euskarazko etengabeko formakuntzan beharra badagoela, eta hor publiko handi bat dugula, orain arte kaso gutxi egin zaiona, eta horra iridia, tejoka, izen emateak ematen, eta hortxe oso balorazio positiboa egin dugu, bai. Beharra dagoela eta interesa ere. Hori da, bai. 2017an izandako ikastaroetatikan, arrakastatxoik izan zirela esan dezakegu, 174 pertsona inguru ikasle inguru etorri zitzaizkigun, eta puntuazioa akademikoa oso altua lortu genuen, eta hori guretzako urteroko erronka da, ez? Ikasle horiek asebetetzea, ez kopuru aldetik oso ongi dago etortzea, baina gero hortik ateratzea ere asebete eta ez. Eta ze motatako kurtsoak eskaintzen dira? Ikastaro hauek izaten dira hezkuntza alorrekoak, bai. Publiko orokorrari zabalik daude, edo nork eman dezake izena, baina unibertsitate mailako ikastaroak dira. Etorri daiteke ikasle bat, guraso bat, baina lehentasuna dute hezkuntza gradua edo ikasten ari diren ikasleek. Nafarrak, eta EAEkoak ere batzuk etortzen zezkigu, Gipuzkoak ondoan dakagu, muga ondoan dakagu, eta asko etortzen zezkigu baita ere. Eta hori, 2 online? Bai. Online eskaintza, badu bere arrakasta, ateak irikitzen dizkio edo nori, edo zein momentutan egin ditzakezu saio horiek, ez? Ez duzu zertan ordutegi zorrotz bat eta heldu behar, eta badu erantzun polita, eta bilak aterako dira aurrera. Eta besteak, hitzaldiak egongo dira ere aurten, pasaren urtean bezala? Ez, aurten ez da horrelakorik ez da horrelako eskarearik egin, eta aurten ez dago hitzaldirik. Eta zenolako prozesua da guztia hau antolatzeko?
Bueno, lehenik eta behin bilera bat izaten dugu Hezkuntza Departamentuko Unibertsitate Atalarekin, arduradurnekin, eta haiek lan ildo batzuk edo sartzen dizkigute, esaten digute non dauzkaten interesak, non dauzkaten hutsuneak, eta gu hori jakinda, informazio horrekin bulegora joten gara, gure adituekin biltzen gara, eta ikastaro horien diseinu bat egiten dugu. Hori bueltan hezkuntzara bueltatzen zaio, proposamen zabal bat egiten zaio, eta hezkuntzak egiten duena da hautaketa bat. Aipatu duzu hori alde batetik daudela udaberrikoak, gero udakoak eta gero ere udazkenekoak. Hori da. Eta aldira individualak edo badute jarraipena 3 sasoietan? Baldago ikastaro bat hasten dena orain eta udazkenera? Ikasturte guztian zehar dagoen ez. Izaten dira 10-15 bitarteko ikastaroak. Badago bat 25 ordutakoa, baina gehienak 10-20 ordu bitartekoak berez hori. Batzuk dira bisaio trinkoetan emateko, beste batzuk dira pixka bate astean zehar, 4 asteetan zehar egiteko, formatu desberdinak daude. Bai larun batetan eskaintzen direnak, bai astean zehar, eta gero udakoetan modu trinkoan baita ere. Guztiak doakoak? Guztiak doakoak, bai. Eta oraingoetan parte hartzeko aukera badago? Bai, udaberrian eskainiko ditugun 3 ikastaroetan izena emateko epea zabalik dago. Esan beharra dago ikastaro bat jada beteta dagola, baina beste bietan oraindik lekua dago. Eta gero udakoetan izena emateko, maiatzearen amaieran zabalduko dugu epea, eta udazkenekoak irailetik aurrera. Arrakastaren froga garbia ez, bete egin dela. Bai, badirudi interesa dagoela eta lortu dugula ez, hortan asmatzea. Eta ikastaroak noiz hasiko dira, eta noiz arte? Lehen ikastaroa hile honen 25ean hasiko da, bate hasiko da online eta beste aurrez aurre, eta maiatzaren amaieran bukatzen dira 3. Maiatza badigu beste bat, 2 larun batetan eskainiko duguna, eta maiatza amaierako udaberrikoak amaituta, ostera udakoekin hasteko. Aurrez aurre egiten direnak, nun egiten dira? Egoitza desberdinak erabiltzen ditugu, bai gurea, UEUk daukana, Arratxope auzoan, UEU badu hitzarmen baita ere Eusko Kultur Fundazioarekin, eta bertan duten mintegian eskaintzen ditugu gure ikastaroak. Eta gero bestetik Ezpele eta Jauregian ere, iaz lortu genuen hitzarmenari esker ere, hor eskaintzen ditugu ikastaro asko. Orduan, kolaborazio ezberdinak daude? Bai. UEUren beste erronka bat hori da, elkarlana sustatzea eta ahalik eta sare zabalagoa eta anitzagoa lortzea. Bai, azkenean guztiek aberasteko. Hori da, denak irabazten dugu. Bai. Orduan, nola gauzatu dezakegu matrikula? Bai izena emateko epea zabalik dago, esan dugu udaberrietako, informazioa lortzeko eta gainontzekoen dago, UEUren bitartez, webgunearen bitartez, ueu.eus helbidean. Dena ere online matrikula? Bai, dena online egiten dugu, aspalditik, bai. Erosoagoa. Badago aukera ere deitzeko, bulegora, edo emailez mezu bat bidaltzeko, badago ere aukera, baina gehien txuenek, 189ak telematikoki egiten du. Eta eduki guztiak kontsultatzeko eta xehetasun guztiak ere webgunean? Webgunean dana, bai. Primeran Edurne. Bale. Eskerrik asko etortzeagatik. Oso ondo, zuei. Eta hurrengora arte. Bale, mi esker.